Prest daukat zahala. Urduri jaitsi nituen eskailera mailak tramankuluan zegoen gelaraino. Zahal koskor bat zegoen lotuta tramankuloaren gainean, eta ni ikusi ninduenean probo bera hasi zen biraderari jiraka astiro. Zahala borroka hasi zen berehala. Aske izan zen biraderari jaregitea, zahala isildu, eta lerdea zeriola ja zerdin. Minima de malis, poztu zen Julius Probo, bitadera lehenera ekarriz. Oinazea egin zuen, goigoikoak egiaren iturri. Uste dut gaur lasai egin dezakeela lo, baronet. Zeruko borondatearen mirabe zintzo izango da berori tramankulu horrekin. Beti egiten duk nik lasai lo, Julius. Lo txarra beti da aholkularik azkarra. Antzina, harri beltzez ezabatzen zituzten egutegietatik iragan egun txarrak. Lo zurrun ezabatzen ditut nik neureak. Julius Probok alde egin zuenean, tramankuluari begira gelditu nintzen luzaz. Arerio zeinbait imaginatu nuen bertan etzanda. Ikatza beti da zuri, baronet, hasiko zitzaizkidanentzat ere nahikoa aukera eskaintzen zuen trepetak. Ikatza belzten hasiko zen laster, eguzki galdak jotako izotza urtu ohi den bezala. Neure tronua eraikiko nuen gurpil tzar haren gainean. Tronu hartatik epaituko nuen noiz zen aitortza bat asmazio huts, noiz salaketa bat zintzo. Erregek baronet izendatu ninduen egunean, noble guztien aurrean bota zituen hitzak etorri zitzaizkidan gogora. Obedituz bakarrik lortzen da garaipena. Zein tantaiago bada, obeditzen lehena izan eta bere kemen guztia obediaraztera jartzen duena baino.